Lainotasunez ura lurrundu egiten da eta hodeiak sortzen dira. Hodeiak lurruna gehiago ostean ur likidoa bihurtzen da. Ur tanta txiki horiek elkartu eta lurrera erortzen dira, euri kaskabar edo elur moduan. Hodeiak isurtzen duen likidoa batzuetan lurrazalean geratzen da eta beste batzuetan lurrazpian. Lurpeda saltutako ur hori iturbuetatik eta iturrietatik ateratzen da eta ur likido hori erreka bihurtzen da. Errekako ura itsasora joaten da eta behin da berriro errepikatzen da. Gustatu al zaizue?